hori esteko parkamenik, ez da? Baten egon bihar da, da esan bihar da, enau konforme gitxielez, entzun zui horrek izakuri, ez da, utxeka zuripez, segidu. Ni ados, esaten duzunakin, horren sakon ez nahi zaiatu, baina Euskaltzaindiak ez dauka begirik muturren aurrean daukan altxorra ikuste. Bai, diru emotzen txoien, ez da besterik. Ikusi besterik ez, irikitzen duzu Real Academia de Lengua Española. RAE. Jartzen diozu, juglar eta juglar. Bai, klaru dau. Jartzen zaitu joglar era. De jogiare. Bueno, nik esango nuke utik o sortzen dela, baina hauek otik u egiten dute. Bueno, baina begiratuko dut joglar. Eta begiratzen duzu joglar eta esaten dizu. Del latin. Jogularis. Jogularis. Da latin baino lehen zezan. Jokulari. Latina. Ez da pentsabez. Euskaltzaindiakoak nun daude hori ikusteko eta esateko. Gauze bat, liburu baten, papel zar baten espadeu, topaten, berantzako ez da balio. Topai bidea hori, el siglo XV, horrelako gozaren bat. Besteak, holan dauz, beran erruek gaitxik. Ez dut ukatuko, jokalariz, latinak erabiltzen ez zuenik, behar bada erabiltzen zuen. Baina nondik hartu badu. Zenbat hitz dauka latinak lari... Arian amaitute. Zenbat? Bat edo bi. Bakarra. Bueno. Bat. Bakarra, ez da besterik. Euskarak zenbat lari dauka. Nahi beste, zertan ari gara. Nun dago Euskaltzaindia esateko? Ez teko hielotxarierik horre gizonak. Da, klaru, ni ez teko horren bildurre, ni jubiletan hau da Barcelonan bizinain horren bildurrek ez tekot, ba, esan bidugu, galdute dauzela gizakoak. Galdute, zeren bildurre, dirun bildurre, seguru. Diru faltie bildur asko emoten da. Jon, beste erro bat jokoa atara dautzuzuna. Ziz, mostea, ziz. Zi, pintxo. Zi. Ziz. Zizma, zizaia... Ziz, bai. Ebaitzeko, euskaridekoz, berba masie. Gauze bat da, epai erditik, epai holan, epai zati bat bakarrik, epai, ete, ebai, zizko. Zer da zizko egitea, gauze bat hausitzea, ez da? Se ha hecho cisco, se cayó el vaso, ha hecho cisco. El cisma de Occidente, el cisma de Oriente y de Occidente. Cis, apurtu, ebai, cizalia. Latinien eta erderian edo dugu cizalia. Cizalia baiten dauena. Sisa, sastrak egiten dauena, eta europea, vamos a hacer la sisa. Zer da sisa tu? Siar, zer da siar? Mira, neure itxe, gerra temporatan, errena esan da txolu behan etxi dauena, da berra pentsa dauen, jungo nahi frantxire, eskapako nahi emetik, da frantxire noan. Da frantxire zulzan oinez. Da herri batetik bestera galdetu dut jentiri, bilabonara joateko nondik, hortik ziar, da bera beste bidetik zulzen zaten, ez topateko. Da ziar begu dago esan, ziar, cortando recto. Siar, erderaz, corto recto. Buelte eminin biarre, siar. Siar, cizalia, sisa. Ez da gizien bateko guz. Danak izin dugu sartun, zuentzako geratzen da hori biarra. Bueno, ni esan behar da, erdizek zeugaz nago, beste erdizietan ez. Baina, badaka... Zozer, soinua deko, soinona deko. Horretarako nator, Ni danatan ez bueno... Toponimia ulertzeko, esaten duzu, oina funtsezkoa dela. Ni eitzen esan erak sekule ez dute zineztuten zan. Da etxerik kontra beti. Erretute zauz hori latinetik dator. Da egun baten hartu dute, etxe esan dute jonkakati. Azarten zuen nien jonkakati. Da sekule nien aize
nahi zegoen kakatei zona, hori seguru. Bai ez zon kakati, etor zaitxe zona. Zu nono esada estudizeten, Santoñen. Da Santoñen zer da ikusgarri ze? El Peñón de Santoña. Santoñako peñoia. Da emetik bermiotik ze peñoia ikusten dugu Ogoño. Da zuezu ikusten oina, eina, oño, euskalitzak dira dela. Da horret dira peñoie. Erderaz da latinen peñoie. Pe aurretik imitze, oliol moduen peñon. Peña, peñon, oña. Oña, oña, gran. Batzutan esaten diez aldizek, beste batzutan, hori da Ogoño, Santoña, España, Orduña, Beleia, Beleia ez Beleña, nirentzako Beleia da Beleña, da handauz atzak beltzak. Bologna Italian, Bologna atxabidi biledekoan, kolonantzekoa, da horretarako dauz milioiek, zartzen zara Frantzik, da edozein guztetan, da peñoi ikusten batzu, handeko zu aina, eina, ina, oina edo uña. Uña eta oina bardine dira. U eta o aldatu itzen dira sarritzen. Bai epitu zuen edozein lekotan, oina, uña edo eina ikusten dozunien, haneko zuen atza vertikala, goiziriko du moduen, atza. Horrek diez, oinak. Da hori entzunda, esantzate etxeri, baita etxe, zeu ez nabil. Horretan ez da dudarik, haula da. Da handik eta aurrera, haitzen... Benikazia lortu zen. Haitzea benikatu zerekotia. Parkatukoz... Espainia izango litzateko orduan, Marokotik ikusita penintzula. Nirentzako Espainia, esaten dozku beti esan dozku gauza bardize, viene de la Hispania, ez, Romatarrak eine hori, hemen bizatutze esan, da einen orduen esan dugu N-I, Espania, da aurkaldu du eine hori, da batuan bere bai, Erromatarra moduen, ez da hori esaten Espainia, esaten Espainia, bardin. Atragantitxe da hori, einek edartu jazte, da einek eletra gauri da, geurie, toponimiat, einek enduten badugu, ez da toponimiarik. Ni beti edo, einek de moño, de coño, y de caño, horretan. Horren berba guztizek, hori eletra, bakizu eletra zegu dago esan, nire esan dau. Lengua, tradizu, transportar. Esaten dugu minegaz, leko datien eskribidutea, hori da letra. Handik eta horrera, hori, klaru okindotzen, Espainiako dauela, atxaren bat. Atxa, Gibraltaren. Gibraltar da Espainia. Ze nirentzako, espak, asko ikusi dute Europan, da trianguloak esaten niretzako, da hainbeste dekoten izan da. Espada, la espada, las espadas, los espadanes, el español, osea que España, 2005 Kristo baino lehen, euskerako berbia, da zoritxarrez edo zorionez inglesan eskuetan. Osea, Espainia galdu da horien. Ez izena bakarrik, da peñoi galdu da horien. Horri buruz, bigarren aliza Espainia eta Espainia. Kontraste bat ez baduzu egiten mapan, nekez azalduko duzue horren egia. Ni konforme nago, Espainia euskerazko hitza da. Baina, ez Espainia bakarrik, Espainia de bai. Da Espuña, Itzaron, ez da horren. Mapan dagoz, Peninsula bi. Geuk, euskaldunok, bizitatu dugu zarak, antzinatik. Eta han ipini dugu zar, gure landa ipini dugu zan. Edo geurea nahi. Zelan, Zuedelan, Daniel. Handago Eskania bat. Eskania. Eskania Esalike atxekoa. Etxe, galeko etxea, beko etxea. Ni horrek ez dute sartu, ni esaten dut, azikeretan rockeroa nahiela, bai, atxar bakarrik. Susmoaren
atzetik. Gero azalpena emoteko, emon behar dautazu sinisgarritasun bat. Hor dago gane bat, Eskania bat, eta hemen Espania bat. Hau beko etxea dalako eta beko etxea. Haretan egunetan ez ziren egun etxiek. Jentea transformanteak izan dira. Ni pentsat dute toponimoak etxiak ezin dugula sartu. Ze etxiak mendegitxiko gauzek dirala. Horrein, berbabarrizek, itxuko zuen bakarri. Ninoan, Kristo baino, mile urte baino lehen. Bai, besterik ez du urte goemetik. Konstatatu behar dau, beizida ipini. Beizida ipinteko egon behar dau, bueno, persona bat, persona bi. Eta mapan, taula bat egiteko, hau Eskania da, eta hau Espania da. Espania da, hori bakarrik ene da kanbieta. Eta Espania, beko etxea. Bai, ez. Goiko etxea da. Bai, Bi proposamenak. Ukatu badik Bi aukera. Eusebio esan behar du. Espainian, gitzienez, 13 Espainia dauz apartekoak. Finisterrek dauz 3. Eta ez daude, han, Coruñan, Finisterre bat dau Toledon, eta beste bat dago Huescan, Finisterre, letra guztiekaz. Espainiar dauz, 12 edo 13 ezagiten ziur, bat Asturiasen, hortik zabalduta. Eta beste dut bat, galdera bat orain. Bat dakizue Picos de Europa, zelan da bigarren izena, jatorrizkoa, betikoa izendana? Picos de Europa o Escandinavia. Navia da Asturiasko ibai bat, baina Escandinavia da mendilerroen izena atzineri dauna gordeta. Escandinavia ez da bakarri Suediakoa eta handikoa. Escandinavia eta izenak errepikatu egiten dira han eta hemen, nahiko duzue, ordenagailu egongo onagora, eta momentu batean jarriko edozein berrazio esaten diezuna eta ikusiko zuen. Espainia honak Espainia erreka bat da, Asturian, Plaizek, Espainia la Nueva, la Sierra de España, la Sierra de Espuña. Bueno, gauze bat da, atxineko toponimoak da barrizek. Zu esan dozune barrize da atxiek badauzen, barrize esango da, da etxiek ez badozo ikusten, han Espainian Gibraltaren ezin jau egon etxeik. Barrizek eta zarrak izango dira. Barkarik ez dago. Barkatu duzu. Ekasa ostetxen bez, ez da inor bizi, etxe bari. Kasa asko dauzenak, ez dira etxeak. Dira lekoak urgazi agertzen dan, edo iturgazi urteten daben lekutan. Kasi. Hemen Pirinón de como un puerto de las espadas, tan triánguloak bai, libre dagoz bakotxak beran pentsamentu esatea, horretarako eta argariaz. Bai, gauze bat, atxilekoa, 30.000 urte Kristo baino lehen koak, da gero barrizek, etxiek, kaliak, eta horrek barrizek izango dira. Gitxienez, igual 5.000 urtekoak edo. Utsiko gamaitzen eta gero. Toponimetatik aparte, izen arrunta bat. Adan esan dozu. Bueno, esateko gauze bat. Bueno, baina, komposizio bat da. Atan. Da amada, adama. Amado, adamu. Adamu da adanen izena. Da hitz bera, itzulia. Dadan be erdi itzuleta dagoen, adi-aldiana, el sabio. Itzuli da, amada, adama. Bai Eba ez dago itzulitute. Eba ez dago itzulitute. Eba gazgeratuko gera. Venga, etxek iduzen bestela ez du amaituko. Amada, dama egin dozu, adamu. Hori da matxismoaren
trukea. Machismo, hori da machismoa, esate bada... Ez zuria, ez zuk ez duzu. Ez nik ez, atxineti datorrena hortik. Zelako machismoa, hau da, adiendikoa da bestia baita dauena gizakia. Horre, amaituko dugu amar minutu, Venga. eta meia galdera. A ber, animaliak. Oi. Dut aitarenak dira batzu, baina azaldu, txirla, lapa, bitxo, mamarro, txangurro. Ni txangurroa eta dot. Txangurro, entzuzu ez da, baten. Entzun dozu, elgoi barren ez daude, txangurroa zer, kristo gora dago esan. Txangurro, inor ez daki txangurro bai, apurtu inbizu, zatitzu inbizu, berba horik. Lera okoa, txa. Agine dekoz. Handiak. Honen bestekoa. Gur, doblata. Agur esaten dugunien, itzen dugu hori. Bakurtu. Agurea da, bakurtute dona, bastoiegaz, txangurro hori gu dago esan. Txa, gur, daganera, aldize, ze karramarroak ez di, esan dize txangurro baino. Txa, gur, berba guztizegaz, letra guztiegaz, ze karramarroa txikia baitera. Eta lapa? Lapa nire nahizietakoa da. Bota jari. Hori erreza horik ez dago. La da partikula bat galdu dugun eta lehen asko erabiltzen zena. La da lotu. Eta esaten da, leku batzutan esaten da, laga. Laga esateko, gauza bat izteko esaten da, laga. Baina, la da lotu. Eta la, pa, gudo bezak azpitzik lotzen da. Beti. Eta nondik lotzen Da, lagun bere bai, bueno, anaratzen esan duten, zeran horre bize katedatikoak erretute dozela, ez daki zer gu dago esan lagune. Lagune gu dago esan, la, pegata, gugaz. Lagune geugaz, doena, ara, dauna, dani beragaz. Ez da bardina dizkide. Darrek erretute dauz da, pentsate lagune berba barriz edala, bizkaiko itxa, da adizkide, izki, el que me entiende y me oye, adi da izkitu itxen da negaz, el que me entiende y me oye, hori da adizkide. Eta latzo, hau da, latzo, zo da, Ez da, oposizion kide dago, hautik, ere kide da. Adi, iz berbetan itzen dauena, adi, izk, ide. Hori esango luke, asko, neugaz asko itzen dauena, adi, klaru dago, aditu, izketu, da, asko, adizkidea. Ez diz bardine, adizkidea igual zu eta honek hemen dire adizkideak. Bai lagunek neugaz datorrena da, eta ni beragaz. Hor ikusten dugu, latinetik ez datorrena euskera. Ez. Gure idea da, eta latinak idea legez hartu dago. Dana, bai. Eta hau idem legez. Eta hori euskarazko idetik dator. Da hori beden kasinoa horbi etorbe, ez da hor, urbel da horbi. Urbi etorbe hori berdin kasinoa aitezan txuitzen dagoena, urbil eta urbe, bueno, eskalizatu, beste batzu. Asko diko gu itxeko, asko. Hau asikeri bakarri da. Linea general, latinetik ez gatoz. Ez, hori bai, seguru. Latine datoz geu gaitik. Gero ipatzen duzu zapata, Eta gura konteste hizkuntza anaia arrebagaitik. Desagertu dira, Nastatu daudana. Mediterran inguru osoan dagozto den aztarena. Erderatik da katalanetik hartu dotez gauze asko ikusteko, gauzaren bat duda badekoten zuten gara erderara. Erderean zen esaten da, edo katalanan edo portugesan. Da handik hartu gozuz, bueno, esan dozu... Gure baduzu, zapata, Zapata. Sa. Orain esaten dugu azala, la piel, azala. Esaten dugu arraine azalean dabil, etxasuan azaleanan. Bai, hori haitxa esan dozten, atxinen, leako berbie, esan zabakarri, sa. Zapata, piel, palapata.
patariak, patateko jena. Da, Mitxelenako itxadu ez daki patariak zer diran. Patariak patateko jenan. Patada, zapata, zamarra, aitxezarikoa, zer da marra? Marra da, arra, el marro, imintze, marroen azala. Zer da marro? Marrue, zelan esango txu, terderaz zer da marrue, el macho cabrío, hori da marrue. Macho cabrío, marro. Marro. Marroquinería. Pentsaten duzku, de Marruecos, de no sé qué, es marroquinari, el que se dedica a las pieles del marro. Marroquinaria. Ez da tor Marruecosetik ez, marroquinari. Hori, narru bede. Ez elik, atxekoa, narruaria, baina marruaria, ez elik, ze errezago da marruena zala okitzea ez lego jena baino. Gipuzkoan narru esaten dara, narru esaten dara. Narru edo larru, beste berba politxetat ata dut hortik, narrue, larru. Berbe politxe da lunar. Sartzen zara iztegian, mancha que aparecen las mujeres embarazadas por embrujo de la luna. Da posik geratu diez. Da, pentsaten boduz un momentu batien, zer da, oscuro, ilune, narrue, lunar, narroan baltsuri hoetute batzu, hori da lunarra, narru lunagaz. Ez da, embrujo de la luna. Da posik geratu diez horre guztizek, lunarra, gudau esan argi barik. Espainia eta Frantziako etimologiak guzurteri handia dira, eta hori guzurra salatu egin. Bai, hori guzurra salatu egin behar dugu, daron artien. Zego ebe kapaziateko zuio horre gauzekatateko, pentsabakarekin bido zuie. Zer pentsabido zuie? Ez gatozera latinetik. Da hori pentsazketero gauzek argi okusten dira. Zer dara lunarra, ze Kristo esango da, parkatu, Kristi hauek. Lunarra, gudau esan, mancha en la piel, el flujo de la luna, y que el maleficio, da nada geuriez, eurena, arena izorra. Gu geratu gera, gu beran, bueno. Zerua, odeia, esan dozu. Raioa. Zerua, del latín ceru, ez jauna. Zeru da, koba batek zerratuten dauena, zerrue. Aboka zerua. Hemen zerue dekogu edo bobeda batekogu. Aboka zerua, labako zerua. Zerratuten dauena. Benetan esan da zerrua. Da gero hori ere aldatu da, edo zeru. Hori da zerrua. Esateko, hoga zerua, hoge gainetik epite izan... Zerrua, hori da zerrua, da aguako zerua, aingeru bateko gu zemen edo satanaz edo zerdukuan, bobeda bateko gu, bobeda be euskeraz da, bobeda. Zerrua, zein gizok... Horregatik, euskara esaten dugu itxi baino zerratu, atea zerrua. Zerratu. Laba zerratuten dauena, agua zerratuten dela, hori azurre, agua zerratuten da, el cielo de la boca, aingeru edeko gu zemen edo Santísima Trinidadea, ez teko hemen? Hori, unibertsik handiak gertatu jatar. Zer esando, sarrateando, agertzen zan itxileko literatura. ¿Qué quiere decir esto? Sarratu decimos de Ferrar. Ah, claro, de Sares Ferrari. De Nino García. Bai, eta sareate, adinetik. Daran! Egin dugu, beraz, sareaga saratzen da. Ia beste bat zen, beste lestu da kabako edo interesadeko. Hogar. Hogar, sugar. Sugar. Gar, llama.
gar. Bai, nik horrezak da, foko. Garra, almendras garrapiñadas. Zertxu do, almendras zutan imilitxe. Garrapiña. Garrafinean. Ze garra gogorran imitzen badozu erretxen dira. Ba, almendras garrapiñadas di, garrafinean. Deko zue, foko. Beko zue, bueno, ingu danon artien, beste leguru bat. Segidu. Ze honek ez da bien txun honek. Hori jendearen galderak ja, Venga, aurrera. Ez jendearen galderak. A ber, zalantzak... Gero, arkori buruz zure proposamena bota bebai, Mesopotamian edo Ea Zaharra bat direna arkoak, nik ere zara. Bota? Eskerrik asko hitzaldiagatik, oso polita. Bueno, horretarrako etor naiz. Nire gogoeta eskainiko dizuet. Batasunetik eta nire ezjakintasunetik. Gozu bat esako txuta horretik, berba guztizek ez gote zatara, Hone bakarri dakitzez, zer gudeun esan, dandana ez dakit bai aurrera. Oso polita da, gero eta gehiago ikertzen joatea eta elkarrekin konturatzen joatea zein dan gure jatorria. Zuk esan dezun bezala, ez da latina. Muna dekogu asau dekogu da. Zuriazu mese zukatzen, nik zu utzi zaitut bezala, Bai. Azten bali magara ez da baidatzen, arrazoia duzu nik ez, nik zure berbetatik egin ditzakedan neronen interpretapenak batez ere beste euskaldi batetik natorrelako. Eta nituzkezuk egin dituzun jokoak egingo. Baina zuk egindako jokuak niretzat guztiz errespetagarriak dira, denok batzen gaituelako ardatz komun batean da, ez batzozela latinetik, ez? Hemen eztabaidatzen hasten bagara, zein daukan arrazoi horrek ez dut uste gizarteari ekarpen baliagarri egingo liokenik. Gehiago dena nahastu. Nik uste hemen talde bezala atera beharko genukela alako ondorio bat, zuk proposatu duzun ikdotik, zuek akartzazun idean aldot hori. Gatxada hori, Bai, batzen gaituen zerbait, hori izango da, guk gizarteratu nahi dugun proposamen bateragarria banatzen gaituena baino gehiago, ezta? Bai. Batasunera joatea. Hemen batasun kontzeptuan zer egin genezake ekarri duzuen informazioa beraz horrekin guztiarekin batasun gehiago lortzeko gure artean eta ez banaketa. Banaketa, sartzen bagara, banaketari esker gu banatu baitiztek historia guztian. Baina indiza dut ez gauze sekule eso itxul, ez da? Horrelako gauzerik sekule eso itxul. Horrelako nik zaute zera. Leroko biharra ez etxuten dozun, ez da? Bueno, edo... Ariz begila, ez? Zuk esan zuke begisa. Nola, pentsatu duzu itzorri buruz? Be da ikustea, eta egi da begitura. Bez. Hori da, posible bat nik bi egi, ez? Bi pertsonari begitara begiratzen diodanean eta ez bidanean gezurrik egiten gure eta zenak esaten zuen. Mingain zuririk gabe hitz egin du. Begietara begiratuta egia esan dizu. Nik interpretatuko nuke begila bi egi. Baina ez du badi. Neure lana... Zer batzen gaituen, bilatuko nuke nik bakoitzaren esanaia mai gainean jartzea baino gehiago. Bai, imilizu maian ganean, pentsatzen dozune, ingu beste batxar bat, eginen behar dugu hori, Bai, ados, ez idea jarri nahi mai gainean nik. Ni Barcelonatik urrutik dabil bai etorko naiz, behar bada. Nire bizi hemen, Barcelona bizi nahi. Zuk egin duzun lana nik ez dut egin, hori aitortzen dizut eta txalotzen dizut. Esan egin duzudana da oso polita dela osagarri batzuk komunean eukitzea. Izan behar du, topominean dagoen zerbait gehi, lurrak erakusten digun zerbait edo aman komuniko arau batzuk hitz baten jatorria determinatzeko. Bueno, horretan gabiltzez, nire guzti dut mordua esaten dut. Da fundamentua, ze berbasko atrapa dugu, da asko kantza nahi horrek gauzek aparateko. Horai, dandana ondo ez da esango, horretarako gauz.
Bakotxak beran buruan ikusten dagoen esan behar da maiganien imini da pentsa. Nik uste dut euskeraz ez dagoela esan nahi bakar bat bilatu beharrik. Euki dezake bat baino gehiago. Hain ondo egituratuta da banez, ikusten dut gauza batzuk esan nahi bat baino gehiago daukatela. Eta konposaketa bat baino gehiago. Eta kontra esanik gabe gainera. Euskera bakarra ez da esan, ze erderi eta latinek dekoz gugaldute duen itxa, asko dekoz, latinek, gugaldukoak. Bueno, bat esango txut, bat. Galdutakoak ala astu. Edaztuta.